txiskulari taldeak, Iratzarri dulzainero taldeak, Lekaio erraldoi konpartza. Urrengoa ez da izango banako, ez da izango pajarazte, izango da taranako ala banarazte. Zuentzako, bihotez.
Dantzari horiak, egiten esfortu guztia, batu urte otsuaren saiatzen egon direla, beraz dantzari horiak mesedez etorri plazara, zuek ere txalo beroa merezi duzu eta ondoren Xareu de Octubre, Barcelona-tik, Kataluniatik, Esbar de Lanzaius de San Joan de Vilatorrada, talekoak ere sartu mesedez plazara, Lizarratik, Landaitza dantza taleko dantzariak ere, txalo beroak, Oderetatik Ereitza dantza taldekoak ere izan ditugu, Behasaindik Hautzaka dantza taldekoak, Legazpitik bai Koroski dantza taldea eta baita Sustraiak dantza taldea, Gabiritik Goruntz dantza taldea, eta azkenik gaurko dantzariak gaur egun Lurra dantza taldean dauden dantzariak ere izan ditugunez, sartu eta guztiei txalo bero-beroa.
aurretik, Euskal Dantzarien Biltzarreko presidentea, Xabier Mendizabal dugu hemen, eta badakigu berak ere ezkan eguna izan du, eta berari ere etortzeko izango diogun, mesedez, Xabier Mendizabal, Euskal Dantzarien Biltzarreko presidentea. Hemen zerator eta berak horretarri bat du, lurra dantzataiaren